Bueno, bideo txuet ingu, zelan instala Prism Launcher, Minecraftena, gauzak errezuteko, Minecraft egaz, eta konetateko, ba, zerbitzarri zuetan, eta ez dakizet. Mod batzuk instala, eta poritxo mitxeko. Bueno, ez dakota Prism Launcher imitzen du hor, navegadoran, sartzen gara euren web horri zen, eta downloada bera guz. Nei momentu Linuxen nahuelez, ba, Linux eri mongo txat, eta niri nahi zautelez FlatHub baino appimage, ba, appimage aukeratukot, deskargaten dau, hemen hori harinoko frogak, frogak baino probak, barkatu. Eta, egoten txagu, baimena egekuteteko, eta printzipioz, hau root moduen egiri bidea. Baina, probain gote hori. Eta inoz, colon file, file is not opened, bale. Ez dakiz, txik root moduen egiri bidoten, bale. Add instance. Bat hogei bat, esan duin gule, eta hemen garantzitzu fabrikago geratu dide. Fabriken erailikulekon modak instalateko, bale. Hemen montzago OK, eta montzago edit. Modatara guez, eta montxeku download mods. Garantzitzue, Fabric API instalatidea, Sodium, obetuteko FPS-ik eta blan, Iris, eta Lithium. Hau Iris da, ez lan da, shaderak instalatidea. Beste mod batzuk, aukerazkoek, Light, Lighti, dana, argiztasunen hobetuteko eta poin zaherozen mapak garantzitzu hau ez aukaratuti hau baino Fairplay Edition hau hartungu eta hau bai World Map eta honekaz emoten txago Review and Confirm hau netanak instalakuz Fabric, Iris Lighty, Lithium, Sodium eta zaheron mapak OK. Eta horrein guez shaders pakera eta montxagu download shaders. Hau hartu BSL, eta beste barik. Politxo ikusten dela konegaz. Eta prinsipioz hau inze dau. Ze falta asko hemen, account, gure kontuz hartuti. Add Microsoft. Bale, hau itxen du. Opize, hau naguez. Eta dinosko auto dugu sartuteko. Bale. Eta passworda sartuteko. Bale. Hemen apurtxo betingo dutena da... Nire arpize mini, ez ikusteko passworda. Ze passworda metitakot. Bale. Epa. Bale. Eminjaz dia, bale, accept. Da prinsipioz, hau ja martxan azten dazku. Amagoz italko, eta, ba, close, eta launch emoten txagu. Eta ja martxan azten badan. Eta nahela, rekosko txutia, ze... Ze... Open... Open JDK dako distalata, hau. Hau da, instalako biko zan zuen, hau lan. Debianen oin hartute dauzen... Linuxen batera altzen mazun. Ba, honegaz, ba, prinsipioz, listonko esan zuen, behar, egintxe dago, instalatu dagoelez, ba, ez da bihar. Hemen dako instalaten berago asuntue.
Vale. Beste barik. Amen. Bueno. Third party, kontu zibiltzeko... Vale. MC. FreeMyIP.com. Done. Vale, join server. Vale, en un momento F iru, esta parte más FPS tradúe, iru lo gay, vale, parte más 6. Back to game. Options. Video settings. Shaders. Apply. Ikustezin moduen ezberdintasuna. Oina askoz politxe ikusten da, bai, eh? Ba, hogeita lau FPS dela du, eh? Ia, ozik, hamen dakotela... Ez da importanti Linux edakotena, bai, bueno. Hemen dagoen notxakurre bizkor. Eta mesedez, ez egutu. Formal, formal dago eta. Gero, zelan erabili mapie, bitu. Ikusten zu izkerrango izan dagoela mapatxuet. Eta hemen boten matxagun. Da, ikusten da mapie... Da, zagua sumeitzen du. Eta gara hemen, alduze sortu lekuek eta ulan. Adiez, imagina. Hemen create waypoint eta mitzen txagu portala. Beste barik. Ba, bozango likide zelan imini martxan Prism Launcher erabiltze eta mod batzuk imintze berton. Ba, politxe ikusteko eta... Eta, ba... Beste barik. Hablen. Venga, txok. Guren gora arte eta beti izan dutelez, ba, zur patzera jaman derok. Ja, oso txuet, hemen, mc.sital web horritzen okingule Minecraft server latest logs eta hemen ikuskule nor daun konektaten, diskonektaten eta bar datu batzuk horrein jotez, ostun jotez, bazpada IP eta honek UID eta idei dena da hau informazioa erabiltze bot bat itxie zelan da maztu honen ikusteko nor konektatzen den donerz da baten bat konektatzen bat zuen lagunen bat edo ba zuep konturtuduko eta konektatzeko bertaz epitzarire. Beste barik, oin bai izango lagur, da buren gara arte. Venga, txo, ebili!